margotutako irudiaren azalera kalkulatzeko lehenengo elementuak aterako ditugu. Zirkulo bat dugu, beste bat berdina, eta bi ebakidura puntuetatik ateratzen dira bi zuzenki, eta bi zuzenkiak berdinak, 12 zentimetrotakoak. Orduan, hortarako ikusi behar duguna da, zer datu ditugun. Eta bat 12 hau zer da? 12 hau da puntotatik honea doana, eta baita era erradioa. Ikusten den bezala, delako zirkuluaren zentrotik ateratzen dena. Orduan, erradioa izango da 12 zentimetro. Bai honentzat eta bai horrentzat. Orain, azalera hori kalkulatzeko pentsatu behar dugu nola lortu daitekeen. Nik azalduko dizut bide bat, badaude bide gehiago ere bai, Eta izan daiteke erauntara. Goazen pentsatzea, kalkulatzen dugula zirkuluaren laurdena. Kalkulatzen dudala triangelu bat. Hemendik onera doana. Zirkulo laurdenari triangelua kentzen badiot, ze gelditzen zait? Geldituko zait, justu, eskatzen didanaren azaldearen erdia. Hau gelditzen zait. Kendu didalako triangelua. Orduan, zer egin beharko nuke gero? Hau, bider bi. Eta era hontara, lortuko genuke eskatzen diguten azalera. Goazen formula jartzea. Honen formula zein da? Bada, azalera berdin, zirkuloa, zati lau. Honen formula zein da? Triangelu bat da. Orduan da, oina bider altura, zati bi. Baditugu datu guztiak? Bai, erradia badugu, oina 12 eta altura 12. Beraz, ez dugu Pitagoras erabili behar eta ez dugu ezer erabili behar gehiago. Honekin egin daiteke guztia. Hasi gaitezen, azalera berdin, pi bider 12 berdi, zati lau, eta hau da, azalera berdin, oina bider altura, zati bi. Hau zebat izango ezake? A berdin, pi 154 zati bi, eta hau, 154 zati bi. Hau da 72 zentimetro karratu, eta hau, kalkulagaiak egin dugu. Pi bider 154 zati lau. Eta gelditzaigu 113,0 Beraz, borobilduta 113,1 zentimetro karratu. Zer egin bat dugu? Kenketa. Horre egin bat dugu. 113,1 ken 72, eta hori izango da erdia. Osoa jakitak egin bat dugu? Hau, bider bi. Eta, geldituko zaigu orduan, 113,1 ken 72, eta ateratzen dena bider bi. 82,2 zentimetro karratu. Zirudien baina erresagoa da. Buratu behar zitzaigun hemen triangelu bat lortzea. Eta hau marraztea. Honekin bere ateratzen da datu dena genituelako. Eta honekin bukatzen dut. Beste bat arte, agur.